Sustrai, Hillary Clinton zira. Eta amets, Donald Trump. Hauteskundeetako emaitzak atera berri dira, eta hori den bezala, Clinton, Trump telefonoz deitu duzu. Hiruna bertsu sortziko ekipian, sustrai hasi da. Zure jarrera ez da txorien albiste, hiru egunetik behin baitzinen albiste, gaur irabazi duzu haien ez etxiste, finantzak pozik daude eta mundua triste, finantzak pozik daude eta mundua triste. Hi Hillary, how are you? Ni arrasongi hemen, jendea zure alde jarria zoen omen, diferentzi handia zinuen bederen, ni ere harritu naizen bat tronpatu den, ni ere harritu naizen bat tronpatu den. Jada negar malkorik enezak esuka, pentsa bilsen arrare heldu zait musuka, zu berriz arro zaude garaitu nauzuta, baina jende aurrerako esan zipeluka, baina jende aurrerako esan zipeluka. Antzi itzazuen ebilo eta buru, lanean hastea dut nik lehen helburu, behar bada taldean beharko zaitugu, Hongkongo enbaxadan norbait behar dugu, Hongkongo enbaxadan norbait behar dugu. Mundu ontan ez daude zu bezala kopi, naiz neretzat ez duzun aski kategori, lasainik ez dut nahi eta Hongkongen erori, baina senarrarentzat ongi dago hori, baina senarrarentzat ongi dago hori. Senarra igortzazu hartuz Hongkong kabi, baina etxe zurian zenbat zerbitzari, nik hemen segiko dut trailari. Senarra igoraintziak adio Hillary, senarra igoraintziak adio Hillary.